Besarkada biali nahi dugu emendikan, eta gero hau antolatzen lagundu diguten guztiei. Eta nola ez, Urretxuko kulturretxeari eta bertako langileei hainbat saiatu direlako esposizio hau horrela jartzen eta guri laguntzen. Horrekin baita ere nahi dugu deitu, guk esposaketa hau nahi dugu jarri, ikusteko euskal preso politikoak kartzelan nola lan egiten duten eta saiatzen ari dira aduten egokena, aduten bezala egoten bintzat, eta aldutenean lan egiten dutela beraien lagunei, zenidei eta ingurukoai opariak egiteko. Beraiek alduten guztian saiatzen direla. Horregatikan, Ismak eta Ainoak eta Xabik 10 urte kartzelan egiten zituztela eta horren inguruan pentsatu genuen esposaketa hau egitea. Eta orduan, Urretxu Zumarrako euskal preso politiko guztien eskulana jarri ditugu. Dauden egoera bizi dutela, hainbat sentimendu, hainbat sentipen, izaera, gauza asko askatasuna ukatzea gauza guztirik espresatzea, ukatzea esan nahi du ez, eta espresatu daiteken momentuak oso konkretuak izaten dira. Orduan, pentsa ezazue balio erantzi horretan. Zer espresatu nahi duten, zer sentimendu, eta eskuekin lortzen dutela guzti hori azaleratzea eta beraiek ere hobeto sentitzea bizien egoera horretan. Balio erantzi horretan pentsatu, begiratu, eta ia hurrengo batetan kapazagean guzti hau beraiek esplikatu eta momentu hortan egiten ari zirenean zer sentitzen zueten ulertzeko eta beraiek esplikatu dezatela. Guzti horretan lan egiten jarraituko dugu. Lehendabizi eskarrak eman dizkizuegu etorrizatelako eta batez ere guretzako esposaketa hau berezia da, normalean holako esposaketa bat egiten denean artistak bertan egoten direlako. Kasu honetan, artiste gainera beraiek esplikatzen dute, nondik norako prozesua eduki duten, emaitza begiratzen da, baita ere, eta jendeak hori baloratzen du. Berezitasun hori dauka esposizio honek, eta hori baloratu nahi dugu prozesua beretan beste dozein artiste baino zailago eduki dutelako. Nire Josuk esan du bezala, bai materiala lortzeko, bai kartzela barruan bizi dituzten baldintzekin barruko sentimendurik askatzeko eta agian askatasun hori izango dute, baina era berean ez daukate inolako aukerarik horiek kanporatzeko eta kasu honetan aukera hori aprobetxatu nahi dugu guretzako ez delako hemen horrelako esposizio bat aurkeztea Horea benetan da, beraiek hemen ez egon da, horako aukera guri eskaintzea, juntaz artelan hauetaz aprobetxatzeko. Nik amaitu nahi esaten, guretzako artista batzu dirala, Xabi, Ainoa, Joseba, Gonzalo, Ego, eta Isma. Artista batzu dira bizentzutan. Artista hitzak esan nahi du bizentzu guztietan. Alde batetik, egin dituzten obrengatik, baina pertsona bezala ere biltzen golako artista batzuk dira. Eta gure partetik besarkada bero bat bidaltzen diogu hemendik, eta hurrengoan beraiek etorri daitezela ona hau aurkeztera. Eta hortan lanean jarraituko dugu lanen horretan.
Besarkada biali nahi dugu hemendikan, eta gero hau antolatzen lagundu diguten guztiei. Eta nola ez, Urrutxuko kulturretxeari eta bertako langileei hainbat saiatu direlako esposizio hau horrela jartzen eta guri laguntzen. Horrekin baita ere nahi dugu ditu, guk esposaketa hau nahi dugu jarri, ikusteko euskal preso politikoak kartzelan nola lan egiten duten eta saiatzen ari dira adulten egokena, adulten bezala egoten bintzat, eta adultenean lan egiten dutela beraien lagunei, senidei eta ingurukoai opariak egiteko. Beraiek adulten guztian saiatzen direla. Horregatikan, Ismak eta Ainoak eta Xabik 10 urte kartzelan egiten zituztela eta horren inguruan pentsatu genuen esposaketa hau egitea. Eta orduan, Urretxu Zumarrako euskal preso politiko guztien eskulanak jarri ditugu. Baita ere, eskulanak hemen jarri ditugu eta 26 arte egongo da esposaketa hau jendeak ikusi ahal izateko, baina baita ere, deitzen diogu jendeari azken ostiralatan 4 separatzen elkartzen garela eta nahi degula herritar guztiak horbiltzea presoak lehenbailen herrira ekarri behar ditugulako. Eskerrik asko lehen. Dauden egoera bizi dutela hainbat sentimendu, hainbat sentipen, izaera, gauza askatasuna ukatzea gauza guztirik espresatzea ukatzea esan nahi du ez, eta espresatu daiteken momentuak oso konkretuak izaten dira. Orduan, pentsa ezazue balio erantzi horretan. Zer espresatu nahi duten, zer sentimendu, eta eskuekin lortzen dutela guzti hori azaleratzea eta beraiek ere hobeto sentitzea bizien egoera horretan. Balio erantzi horretan pentsatu, begiratu, eta ia hurrengo batetan kapazagean guzti hau beraiek esplikatu eta momentu hortan egiten ari zirenean zer sentitzen zueten ulertzeko eta beraiek esplikatu dezatela. Guzti horretan lan egiten jarraituko dugu. Eta bizi eskarrak eman edizkizuegu etorrizatelako, eta batez ere guretzako esposaketa hau berezia da, normalean holako esposaketa bat egiten danean artistak bertan egoten direlako. Kasu honetan, artiste gainera beraiek esplikatzen dute, nondik norako prozesua eduki duten, emaitza begiratzen da, eta ere jendeak hori baloratzen du. Berezitasun hori dauka esposizio honek, eta hori baloratu nahi dugu prozesua beretan beste dozein artiste baino zailago eduki dutelako. Nire Josuk esan duen bezala, bai materiala lortzeko, bai kartzela barruan bizi dituzten baldintzekin barroko sentimendu horiek askatzeko eta agian askatasun hori izango dute, baina era berean ez daukate inolako aukerarik horiek kanporatzeko, eta kasu honetan aukera hori aprobetxatu nahi dugu guretzako ez delako hemen horrelako esposizio bat aurkeztea Horea benetan da, beraiek hemen ez egon da, horako aukera guri eskaintzea, juntaz artelan hauetaz aprobetxatzeko. Nik amaitu nahi esaten, guretzako artista batzu dirala, Xabi, Ainoa, Joseba, Gonzalo, Ego, eta Isma. Artista batzu dira biztentzutan. Artista hitzak esan nahi du zentzu guztietan. Alde batetik egin dituzten horrengatik, baina pertsona bezala ere biltzen golako artista batzu dira. Eta gure partetik besarkada bero bat bialtzen diogu hemendik, eta hurrengoan beraiek etorri daitezela ona hau artistera. Eta hortan lanean jarraituko dugu lanen horretan.